Velvet taldearen eskutik. Belfasteko taldea da, Trin de Velvet, eta Irlandar tradizioko dantza bati zor dio bere izen hori, Trin de Velvet izena. Taldeko kideek, Cathy O'Connor koreografo eta sortzailearen zuzendaritzapean hobetzen dituzte etengabe beraien dantzak. Eta Irlandako ospakizunik ezagunenetan ere bertan egoten dira. Herrialdeko ordezkari ere izaten dira Europa mailako hainbat jaialditan eta hainbat ikuskizunetan. Ikusiko duzuen bezala, dantzariek eta musikariek sekulako gaitasuna daukate, sekulako talentua daukate, eta horri esker, beraien emanaldiak oso ezagunak izaten dira, oso ikusgarriak izaten dira. Musika, dantza, dena zirraragarria da talde honena. Irlandar dantzan bereziki ezagun bilakatu da gainera bateria. Ikusiko duzue jarraian zer den, zapatez nabarmenetako doinua da. Eta Irlandar